Arratsalde on bioi. Bueno, jarriko gara hemen zutik. Bai, orain egin behar dugu erakustalditxo bat. Bai, hori da. Aritzek esan digu zuak erakustaldi bat egin nahi duzuela, Maialenekin, ez da, egingo dugu, olako... Bai, aleginduko gara, ez da? Bai. Zer da egingo duguna, Aritz? Lehen zan dute morun, hau ez da bilaketa bat izango da bilaketa baten azkanengoko pausu, dala pertsoni bilatutakun zelan sinalizakora ben pertsoni hor dala. Nola ematen duen abisua txakurrak, ez da? Bai. Eta nola izaten da hori? Nola ematen du, edo? Ordun, nik Maialenei emongotzate hau, mordeora dala, zuai asko guztien alakon hori bat, juguete bat. Bai. Ordun. Begira dago, Bai, gustatzen zaio, bai. Gustatzen zaio, bai. Orduan, Maialen eskutakora hortxe zilatzin, eta nik zua amendik bisaldukot, eta zuak engotza zaunkara bidez seinaliza. Gero Maialen zegoen aizunin 10 bat zaunkea o lokezea premisu emon, eta gero bera etorriko atzustea be jolasteko premisuaz. Zuke jolastu astindu bizkat mordeora, eta listo. Porque azkain berak nahi irabenara, zeuaz jolastu. Zeuaz eta mordeoraz. Eta gero zuk deituko diozu? Gero neude txukotzat, eta listo. Osongi. Prest gaude? Bai, Maialen, nahi duzun, Orduan, hor aulkiatzen jarriko naiz esate baterako, ez da? Aulkiatzen zazein astindu bizkat, mordeora. Hemen jarriko naiz. Zuaixi. Horre badaki doa izan nahi duen. Bai. Prest gaude? Bai. Nunda. Jolastu hor. Bai, bota egin dio eta itzuli egin dio. Bai, beraz behira jolastu. Zua! Hola, peti, etorri! Hor jolasian aritzen, ez da? Ondo. Bai, ask. Maialen oso ondo, Maialen oso ongi galdu zara. Bai, oso ongi galdu zara. Ongi egin duzu. Bai. Aritz, kaso honetan, galdutako pertsona edo pertsona hori, aurkitu dugun pertsona hori, etzan da edo eserita egon, bere reakzio bat ezberdina izan daiteke? Ez, berak bakarrik sinalizakoan etzan da edo eserita. Bai, azkain berak sinalizaten da distantzi bat mantenu birau, eta bardin dotza berai. Beraz, zaunkak hasten denean, zuek ja urbildu egiten zarete txakurraren gana, zerbait, norbait dagoelako hor. Galdera bat daukat, bizirik dauden pertsonak topatzen ditu? Edo hil direnak ere topatu ditzake? Ez, biziri daudena bakarrik. Guk azkain geu eskutaten ga, geu ketxen dugu biktima papera, eta azkain eurak bilatzen dana pertsona bizi bat. Eta nola desberdintzen du gizakia erabatera bizirik edo hilda dagoen, edo usaimenarekin egiten da hori, edo nola? Usain partikulak diferentiti. Azkain bizita pertsona batek arnazi botaten dau, hildakuk ez, da ja hilderan pertsona batek, ja ordu batzutatik aurrera bai, beste usain bat botaten dau. Ez da bardine. Lasai gelditu da, Bai. Gustora gelditu da. Hane, zuek ere bi dituzue etxean, ez da? Etxean aritzen zarete horrela edo etxean ez? Etxean ez. Baina lan asko dago, ez da lehen esan duzu, eta entrenamentu asko, eta... Taldeak egiten dauzan entrenamentu finkatu eta aparte gidari bakoitzak txakurrarekin ordu piloa pasatzen dauz. Eta txakur bakoitzak badeko taldekide bakoitzeko zatitxo bat, ez? Danak parte hartzen dugu txakurren konstrukzioan. Ze lagun honak diren txakurrak, erreskaterako edo? Edo zetako bai. Azkain bizitxi eurakin konpartiuten dugu, bai gero erreskatin launtzesku, baina gero geure maskotatio, bai. Orduan denpora guztiendaz geuaz. Elkarrekin bizitzarete orain, ez da? Ondo. Aritz, Garate, benetan plazera handi bat izan da. Eta zua, eskerrik asko hemen izateagatik, Horita izan da zuek lanean ikustea. Nahi duzunean, joan zaitezkete eta jarraituko du erreskatekin eta segi lasai, Aritz. Eskerrik asko, Agur. Oso, ondo. Benetan, intensoa da, Indartsua da txakurra, aurkitu Maialenen gana gerturatu denean, ze zaunkak eta ze entusiasmo edo intentsitatea handiarekin, ez da? Bai, azkenean eurentzako joko bat da, eta posik egiten da belan, eta guretzako lehenengo gauza da txakurra be egoera guzti honetan seguru egotea. Eta ane galdera bat, nola erreakzionatzen du pertsonak txakurrak topatzen duenean edo zuek gomendiorik baduzue horretarako? Inoiz gertatu ezkero? Azkenean, galtzen dan pertsonak ez dauzetan jakin behar bez txakur batek topeko dauenik, ez?
baina bai saiatzen gara eta entrenamentuak horretara bideratzen dira askotan, daukan erreakzioa izan da bai, txakurraren jarrera beti berdina izatea. Gure txakurrak ohituak daude, figuranteak edo kasu honetan galtzen dan pertsonak erreakzioa dozein izan dabe, berak badaki zer egin behar duen.